Jaitamule prozesuarekin hasi ginen lehenengo aldiz 2012 urtean, eta urte hartatik gure balorazioa prozesuena oso positiboa izan da beti. Balorazio fasetan eta horrela, bai herritarrek bai elkartek aipatzen ziguten prozesua pixka bat luze jotzen zutela, igual bilerak asko akumulatzen ziala eta bar. Eta orduan aurtengoan nola baitean nahi izan dugu inplantamendu guztiz berri bat. Helburu nagusia da nola baitean batetikan. Bilerak gutxiago itea, bilera bakoitzak emaitza hobeak ematea. Orduan aurtengoan prozesurako plantatzen ditugu bi bilera soilik. Lehenengo bilera da, pixka bat gaurkoan aurkeztu nahi duguna, egingo dugu datorren aste artean, urtarrilako 28, arratsaldeko 6:00 hementxe, udaletxe berreko jolean. Orduan lehenengo fasearen helburua izango da, hori, ezaugarritzea festak eta esatean nolako festa batzuk nahi ditugu. Ostean gero egingo genuke bigarren bilera. Eta bigarren bilera izango da proposamen konkretuak, zehatzak, botatzeko bilera. Eta hori ingo dugu otsailean erdialde bukaera aldera, baina horren berri jongo gabaitara.